Bakit Iñaki, Ameriketan egon da dela, denbora asko, eta bakit ingelesare oso ongi moldatzen dela nik abakit, eta nahi dugu pixkat gehiago ezagutu. Orduan gaur galdera guztiak ingelesez izango dira. Bai, hortxe hasiko gara, lehenengoa. You know how to know to eat, to the ketchup, to the gozo, to the gazi, or the horse to clean to the ketchup. Broma da, euskera zen dugu. Venga, ja aluzinate, lasai, goiko lasai. Eko gehingo luke, bai, badakit baino ez, gaur utziko du. Gaur lasai utziko jazu. Bai, ni gaur lasai utziko. Ea zuk zer nahiago duzun, bai? Ni galdera nahiko arrarok egiten dute, hortxe goiko lasai. Dena ketxuparekin jan, gozoa zein gazia, goizeko hartzen duzun kafe hori, edo hortzak beti ketxuparekin, garbitu. Zer nahiago duzu? Desbat ez bestia. Ba, bino bat aukeratu da. Claro, honea torri zain beste tal, bai. Lehenengoa. Lehenengoa. Odun ketxuparekin gozoa zein gazia, ez tarraxa, Bat, beste bat. Inoiz gehiago hegazkinik ezin hartu alizatea, edo urte batez joaten zaren leku guztietara hegazkinez joan beharra. Hegazkinik gabe gotia. Bai, asko ibiziazio hegazkinen ez? Asko ez, pixka bai. Gustatu ez? Bueno, zera baten pixkate keskatuta juten ditzen, baina bukaeran ja... Turbulencias sekolo. Edo ura gainera erodi. Baita ere? Zestak zera maten zen zen, faktura uta edo zuekin edo... Galera, gure zuzendaiak esatiko. Hor gure zuzendaria horrela, xeria betela. Bai? Zestak bundarekin, bai. Bai. Gazkinean, zestak soinean edo... Batzutan gainean, da beste batzutan fakturatuta. Batzutan beste pelotai batzu ire bai eramaten den izkon. Bai, Eta orduan fakturatu iten. Segun eta zemateko kariñoa zenieten, ez da, zestaiei, ba. Hori da. Gure zuzendaiak txistia izan da, claro. Equipaje de mano, nunca mejor dicho. Ah, claro, bueno, ondo. Niri beldura emango zidan ba, hor sartzea. Venga, beste bat. Begin jaki. Beti galtzerdiak, blai, eginda eramar behar izatea, blai, edo beti izerdi usaina darion arroparekin jantziko. Hori ere. Blai. Bai, normala. Galtzerdia guztita. Zein bar du gizona. Izerdi usainarekin izan. Beste bat. Metro bat luze izan, edo 3 metro. 3 metroko gizona. Metro bat, nik esango izu, 2 metro baten nago gutxi. Hori aukeratzea da. Metro bat ondo inda. Bai, Hoxe, ba? Mira, no, metro bat, zer da, miren dugu. Aldo, pintxa! Venga, hoi jarraitu dut. Ondo egindako metroa. Metro proportzionatu da. Zure azken finala, zure emaztearekin jokatu, ala lekerikarekin gau erromantiko bat pasa. Emaztearekin jokatu. Emaztearekin. Ez du nahi erromantiko eta duzu lekerika. Beste, bai. Azken partida irabazi eta txap... Elizegi, da azken galdera beraz egin ondo, Cuidao. Azken partida irabazi eta txapela lortu izana, edo sekula burusoil ez geratzea. Galdetu zuen Elizegi. Ile asko daka, suerte daka. Beste batzuk hori egin, ez duke zer mugitzen hemen. Sekula buru. Zure azken finala. Ez, bai, azken partidua irabazi. Ez que pentsatzen ari gaiz, cuidado, horregatik izango dira. Azken partida irabazi eta txapela lortu izana, edo sekula ez burusoil geratzea. Sekula ez burusoil geratzea. Maite duzu zure idea. Nik ere maite nuen baino, zeingo dugu. Askoz gehiago ezagutzen dugu orain, gure artista. Txalo,